gustatuko litzaidake hitz egitea bi sarietaz gara hitz egiten, baino urte guztiko lan horretan daukagu, eta garrantzitsua iruditzen zait jendeak ezagutu dezan, daukagu hirugarren hanka bat. Hirugarren hanka hori antolatzen dugu gure kontura eta Donostiko Zinemaldiko Industria Sailarekin batera, eta dira topaketak. LGTBIQA+ topaketak beste zinemaldiak daude, Espainia eta Latinoamerikakoak, eta hori egiten dugu orain dela 11 urtetik. Latinoa orain dela 13, topaketa hauek 11. Orduan atzo San Telmo Museoan egin genituen hitzaldiak, egontzian berdintasun ministeritza, kultura ministeritza, ekologiako puntuak ere jorratu genituen, eta bai, iruditzen zaigu puntu bat, jorratu genuen oso sakonean, letra bat, gure kolektiboaren letra bat oso invisibilizatuta dagoena, dela I hori, intersexualitatearen puntu hori. Hori atzo jorratu genuen, oso gai interesgarria izan zen, eta gogoraraziko dut, lehengo urtean ezin izan genuen, eta ezin izan ziguten spoilerra egin, baina filma bat egontzan sail ofizialean, konklabe izan zuena, spoilerrek ezin zen egin, Oskarretara juntzan, jende askok pentsatzen du T-rekin daukala zerikusia transarekin, baina benetan I horrekin dauka zerikusia intersexualitatearekin. Orduan hori beste momenturen batean jorratu beharko dugu, baina gauza horiek ere mahai gainean jartzen dira zinemaldian, eta 25 zinemaldi desberdin daude Espainia eta Latinoamerikakoak hemen gurekin.